Inteligentzia artifiziala inedatua den Mars planetara eroan nazazu. Dagoeneko, Marseko euskaraz idazten dudala badakizu? Hemen ezin du gehiago. Alan, debalde dabiltzan alegiazko ardi hauen pare bilakatua naiz. Zure aldia etorriko da. Ahoskatu eta etorri bidetik urtu zen Rachel Rosen izenez aurkeztu zitzaidan androidea. Ni jauren zati agertezina, zioenez. Erdi jendea baldin banintzen, landerrean nengoen. Gau hartan ondarrean etxeratzean, sekula baino gehiago, oskailuan gaznaren ez atzematea ditoratu nuen. Ardi elektrikoa ametsetan galdu eta alabaren gelan zegoen noizbait garaziko denda batean erosi lanskizko bildotz erraldoia besoetan tinkatuz oheratu nintzen. Neoiz agertzen ez ziren galaxiaz kanpoko izaerakiko harremanak iragarriak esperatzen akitua. Bakardadez, psikopata bilakatua eta Rachel Play Again mekanikoki errepikatzen. Ez nuen amore eman, ordea.